I'm going to try to translate the things he's going to tell us. And Surechanda, your turn. Arratsaldeon jaun Andreak, leku hontar etorriak, lehenago ere bota izan ditugu, berso zahar eta berriak. Pareta hontan diren potretak, dira izuragarriak, okeren ebadara dira Euskal Herritik ekarriak. Gure euskera Ameriketan ari zaigu debiltzen, lehen asko baginan baina mundutik joan ziren. Unibertsitate eta gainekoak hasi gazteai erakusten, Ameriketan gure hizkuntza denin zabaldu daien. Hirugarrena emango det, orain hemen partitzeko, asko bildu ezkara baina, bildu geranak hortarako. Ni ere laister erretira nihua, urtiak ez dute barkatuko, zoriontsu egon zaizte luzaro bizitzeko. He has told us